Joseba Sanchezi emango diotitza, bera hondakinen kudeaketan aholkularia da hainbat udal eta mankomunitatetan, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan IMAPeko kidea da baita ere. Eta besterik gabe, Joseba, zuri emango dizutitza. Bueno, egunon, danoi, nire gaurko hitzaldie o presentazioa pixko bat izanen da hasiera baten, ze nola kudeatu berri den hondakinek jendea kokatzeko ze irizpideak hartu behar ditugun kontuek, gero sartuko gara bi hondakinen kudeaketan ze aukera ditugun o ze joera dauden gaur egun gure Euskal Herri mailan, eta gero azkenik inen dut pixkat argazki txiki bet herrialde bakoitzana. Orduan, hasteko, esan barra duket, danok klaro daukigula, gerozta jende gehiago garela, gerozta konsumo eredu, xauketan oinarritzen den konsumo eredu baten bizi garela, eta geroz, horren ondorioz, gerozta hondakin gehiago sortzen dugula. Orduan, erakundeen helburue zer da? Baliabide jartzea o bultzatzea hondakin gutxio sortzea, eta sortzen diren hondakin horiek era egoki baten kudeaktzea. Hori da gure helburua. Zergatzen da, lehen esan dutena, azkenen prebentzio horren alde iten dugunean, ataka asko ikusten ditugu, edo zailtasun asko ikusten ditugu. Zergaitik, gehien bat, ekonomia eredue, linea delako, eta horrei aurre itea zaila iten zaigulako. Orduen ze iten dugu erakundetako arduradunak teknikari bezala, zein behar dugu? Definitu behar dugu estrategia bat. Eta estrategia hori izan daiteke auzo batena, herri batena, herrialde batena, ezkenen tamainen arabera, bai? Baina definitu behar daukigu estrategia. Askotan jartzen ditugu martxan praktika asko estrategia definitu bat garatu gabe. Eta estrategia hori definitzeko aurreneko gauza jakin behar dugu. Zer daukigu gure esku estrategia hori garatzeko, zein dagokio pixkoa definitzea nola joan behar garen, eta zein egin behar duen. Bai? Ezkenen hori askotan ez du klaro. Batez ere Euskal Herrian, eneritzek esan duen bezala, ezkenen provintzio bakoitzak, lurralde historiko bakoitzak erkidegoen arabera dauke bere ibilbidea, Nafarroko kasun ibilbide beste bat justo kontrakoa, eta ero iparralden, askoz ere ez dago gain definitue. Orduen, zer da lehenik eta zer da kudeatzea hondakin bat, zein behar dugu? Ez da bakarrik bilduta eraman, ez. Jarri behar ditugu baliabideet, kontutan abartu behar dugu, bat, hondakin hori sortu aurretiken ematen diren urratsak, hori da, norberan etxen egin behar ditugun gauzak, orduan guk erakunde bezala ongi azaldu behar ditugu zeintzu dien gune ditugun gauzek, gulde ditugun helburuok, eta herritarrak ulertzen duenean, berak bere partea ongi itxeko. Eta behin, hondakina sortzen denen, orduan sartzen gara gu, bera praktikoan. Bilketan, kudeaketan, bai? Eta estrategia hori edo ibilbide hori edo nora jun nahi dugun, nola egin behar dugun definitzerakoan ikuspuntu ezberdina daude. Hori askotan ahaztu egiten zaigu. Eta ikuspuntu guztik hartu behar ditugu kontuen. Bat, herritarra. Zergaitiken, azkenen hiri hondakinak berak sortzen ditu, baina berak pairatzen ditu bai. Orduan, bere ikuspuntua kontutan hartu behar du. Bestat, irizpide teknikoak. Askotan teknikariek ikusten dute, irizpide oso markatuk, oso teknikoak, baina herritarren iritzia jartzen dugu gainen, edo irizpide politiko jartzen ditugu gainen. Alderdi teknikoa oso kontutan hartu behar dugu. Askotan aztu ditzen zaigo. Eta ero politikoa. Ezkenen, hondakinen kudeaketa da, kudeaketa orokor baten zati bet. Eta dana, enkajatu beharra dauke. Eta bukarakoa, enpresak. Ezkenen, enpresa publiko, pribatu, igual zait. Zergaitik gu definitzen dugun estrategia,
kontutan hartu behar dugu, estrategia hori garatzeko, zer hartu dezakegun gure gain, baina zer eskatu behar dugu kanpon. Bai? Askotan, iten dugu alrebez. Enpresa bat daukegunez, estrategia hau da. Ez alrebez, gu daukegu estrategia eta gero bilatuko ditut enpresak, edo sortuko ditut. Bai? Eta hau da, oso kontutan hartu behar duguna, bi hondakinen kasun, gero ikusiko. Bai? Gero, estrategiak, lehen esan dutena, egon daitezke herrikoak, auzokoak, herrialdekoak, daude hiru maila. Bat, estatu mailakoak. Horiek zer die, ezkenen lere estatalak. Bai? Gero ditugu, erkidegokoak. Eta hor sartzen ditugu plan estrategikoak. Bai? Nafarroko hondakinen plana, erkidegoko hondakinen plana, bai? Eta gero ditugu tokian bertakoak. Izan daitezkela edo ordenantzak, izan daitezkela estrategia konkretu bat, mankomunia batek garatu duna, bai, jadire, bai legea eta bai plan orokorra kontutan hartuta garatzen dituan tokiko estrategiak. Bai? Nola egiten dire? Pues daude hiru modu itxiko. Eta hau baita ere astu egiten zaigu. Bat, izan daiteke goiti berakoa. Hau da, agintarik, teknikarien irizpide kontutan hartuta, eta dituzten egoera politikoa kontutan hartuta hartzen dituzte erabaki batzuk eta hori trasladatzen dute herritarrei. Eta herritarrek iten dute o ez dute iten, o parte hartzen dute o ez dute parte hartzen. Hori da goiti berakoa. Izan daiteke horizontala, eta hau da, bi aldetan edo politikarik ikusten dute behar bat, olako behar estrategiko bat esaten diote teknikari, herritarrenekin batera, ikusi, hau garatzeko nola egin dezakeun. Edo alrebez. Teknikarik ikusi behar bat, herritarrekin konpartitu eta hori trasladatu alderdi politikoai. Bai? Eta orduan, estrategia egiten da. Eta gero, azkenekoa da beti gorakoa. Beti gorakoa da, herritar talde batek garatzen du bere estrategia propioa, proiektu bet, proiektu horrek arrakasta dauke, teknikarik aztertu egiten dute proiektu hori, eta saiatzen die politikarien laguntzarekin zabaltzen. Bai? Olio tanta bat bezala sortzen da eta zabaltzen jotenga. Honek denbora behar du. Ezkenen da, arrakastatxuena, baina denbora behar du. Ez gertatzen zaigu hondakinen kasun, askotan ez daukegula denbora hori. In behar dugula, epe laburren. Bai? Orden, hau da, kokatzeko nola egiten diren estrategiak bai herrien, bai herrialden. Oain sartuko gaia bi hondakinetan. Bai? Zer dira bi hondakinek? Bi hondakinek dire, etxean, sortzaile berezitzan, udalerrian sortzen ditugu hondakin organikoak, ez guztik, baina gehienak. Eta hor sartzen dire, janari jatorriko hondakinek, sartzen dire, landare jatorriko kimak, belarra, hori guztie, eta sartzen dire bai beste hondakin zelulosiko batzuk. Kortxoak izan diela, paper batzuk, bai? Hemen ez genuke sartuko, adibidez loie. Araztegien loie ez du sartuko, organikoa da, baina ez da bio hondakine. Bai? Askotan aztu egiten zaigu. Baina hemen adibidez bai sartuko dinuke etxeko olioa. Etxeko olioa askotan azten zaigu bi hondakina dela de bai. Bai? Ordan, ze suposatzen du, gure etxeen, gure udalerrian sortzen den hondakinaen erdiak hasi, hondakina hauek die. Eta zer gertatzen da gainera, gehienak izatekin, pisuen, dire zailenak kudeatzeko. Zergaitik, oso aldakorrak dielako. Pentsatzen gatzen bada, platano azal baten, gaur izango du itxure bat, eta biher beste itxure bat. Eta bemidi gazte betera, usteltzen egonen da. Aldakorra da. En cambio, hartzen badu plastiko bat, gaur izango da plastikoa, bihar plastikoa eta etzi plastikoa. Errexagoa da, denbora ematien ikudeatzeko. Baina organikoak ez. Bai? Orduan, guk garatzen dugunen, edo konpostaje bultzatzen badugu, edo bilketa bultzatzen badugu, edo hori kontutan hartu behar dugu. Eta bestea, da, gehiena gure dela. Eta hor, pentsatzen jartzen ga, guk bilketa planteatzen badugu,
organikoen bilketa planteatzen badugu, azkenen gehiena bilduko duguna izango dela ure. Bai? Ordan, zirkuito luzek planteatzen baditut, izango dira zirkuito luzek ure garraiatzeko. Bai? Eta bai arte esaten ziguten, bueno, joan martzaete iten, joan martzaete biziklatzen. Baina, ja, ez da, ja, derrigorrezkoa da, bete behar dugu. In behar dugu, zergaitiken, epe laburrean arazo gehien ematen duen hondakina delako. Bai? Eta zergaitiken bai, kasi erdie, hauek dielako. Ordan, Europak esan du, eskoa sartu behar digu niri. Bai, eta jarri dizkigute, helburu batzuk. Helburu batzuk, herrialde batzutan betetzen ari direnak, Gipuzkoan kasu, eta beste batzutan ez gaiz betetzen. Araba edo iparralde. Bai? Orduen, bihondakinak kudeatzeko garaien ditugu 3 sistema. Batzuk direna, zirkuito handi bat planteatzen dut, eta biltzen dugun guztie eramaten dugu planta handi batera, bai, zentralizatua izango litzakena, eta berriz esaten dizuet, burun izan gehiena ure dela. Ordan beharko dugu bilketa euskarriek edo baliabidek gauza asko biltzeko, baino gehiena ura dena, eta beharko dugu planta bat kudeatzeko gehiena ura dena. Oia, eredu zentralizatua. Gero tartekoa. Da, zirkuito txikiek eta alik eta gertuen kudeatzeko. Planta txikik, pues igual herri barreneko bilketa zirkuitoa, bai? Hau da, bilketa sartzen dut, baina saiatzen naiz zenbat eta gertuago kudeatu hobekio. Vale? Eta azkenekoa da bilketa gabeko kudeaketa. Ordan, hemen, kasu honetan, nik hausnarketa bat botako nuke. Oain arte jarri ditugun kompostaje, bai etxeko kompostaje, bai auzoko kompostaje, proiektuk, instalazio gehiago guztik, ze helburu izan dute? Benetan kudeaketa? Edo jarri ditugu jendeak nahi dulako eta dagoen behar hori asetzeko? Bai? Konpostajea oin arte esaten zen prebentzio neurri bat bezala. Ja, araudik esaten du, hau da kudeaketa de bai. Osea, ja hasi behar gara hori pixatzen. Hori kontutan hartzen. Gure datutan, gure dirutan, gure danatan. Bai? Honei eman behar dugu buelta bat. Ja, kudeaketa pasatzen den momentuen, izatera, konsideratzen dugun momentuen, auzolana, ni oso auzolanan alde nagola, hartu behar da baino neurri baten. Eta hau jartzen dizuet, adibide bezala. Bilketa kamioi bat ez dugu auzolanez gidatzen, ezta? Hau, bai eskatu halko zaie, parte hartzailei, zeo zer, baino beti, bai udala, bai erakunde, gainen egon behar da laguntzen. Bai? Berriz errepikatzen du, kudeaketa delako. Vale. Gu teknikoren artean ikusten dugu bai bilketari gabeko sistemak eta bai zirkuito txikiko sistemak hobenak diera. Bai? Azkenen epe luzera merkenak dielako, Carlosek erakutsiko digu, eta bestetiken arazoak oso erraz konpontzen direlako. Gertatzen diren intzidentzia horiek oso erraz konpontzen direlako. Guk baldin badugu planta bat Araba osorako, planta hori izorratzen bazait, Araba osoa izorratzen dut. Nik baldin baditut planta txiki asko, bat izorratzen bazait, igual ondoko herriari eskatu aldiot favorea bitarte hortan bideratzeko. Eta hori da, adibide bat, Bai? Hor, tokian bertan konpostatzeko edo tratatzeko sistema ezberdina daude. Bilketakin eta bilketa igabe. Bat etxekoa, hori bilketa igabe izango litzake, auzoko konpostajia, hori teoriaz, filosofia hartuko bagendu, bilketari gabe izango litzake, baina gero eta herri gehiago hasi dire ja bilketa egiten eta konpostagunetan kudeatzen. Gero,
Florianek itzingo digula nekazari zea konpostajeaz, eta herri planta bat. Herri batek bilketa egiten du, eta toki baten kudeatzen du. Bai? Eta beste bota askotako daude. Hemen Euskal Herrin ditugu 17 eredu ezberdin. Konpostaje, tokian bertako konpostaje egiteko. Bai? Honek ze esaten dit, ezkenen tokian bertako estrategiak tokian bertako soluzioak ematen ditula. Nik nire herrien arotza oso artista balin badauket, pues igual instalazioa berak egiten dit modu baten. Eta hori gaina laguntzen badio teknikarien irizpiekin, pues espezial. Eta ateratzen zait beste irten bide bat. Bai? Lehen hasi ginenean, indela 10 urte, konpostajea bultzatzen, pentsatzen genuen zelako eredu bat, eta hori inbehar genuen. Eta inbehar genuen hemengo herrin, urrungoan eta urrungoan. Eta igual, nire etxen oso ongi ateratzen zen, baina ez den gauza bat igen, ondoko etxen ez. Bai, pues hori aztu behar dugu. Bakoitza bere soluzioa dauke. Vale, eta zerraitik esaten dugu gu teknikareo pentsatzen dugula dela aukereiko bena. Pues daude, arrazoe batzuk asko, eta ni bakarrik garrantzitsunak iruditzen zaizkitenak jarri ditut. Bat, azkenen guk ikusten badugu, non kudeatzen da nire etxetik ateratzeko zakarra, nik ikusten dut, zeo zer ateratzen dela hortiken, baliabide bat ateratzen dela hortiken, eta ezitzeko erraminta oso potentea da. Guk plastikok biltzen baditu eta tratatzen baditugu beste herri baten, ez dugu ikusten, eta oso erresa da, norbaitek esatea ez, eske biltzen duenak tiken, bakarrik eguniko gehiago birziklatzen da. Eta nola errefusatzen duzu hori? Zinezkoa da, enkanbio, nik ikusten badu non kudeatzen den eta nola kudeatzen den, ez da. Ongi edo gaizki ez da beste aukeraik. Hau da. Horan ezitzeko oso importantea. Honen ondorioz, ezkenen ingurumen kontzientzia garatzeko aukera bat da. Oso erraz jartzen da. Nik hemen behar badut, instalazio oso errazak direnez, diru gutxikin ezarri dezaket. Bai, ez ditut behar 20.000 tona tratatzeko planta bat. Behar ditut hemen 100 tona tratatzeko, hemen beste 40 tratatzeko, oso erraza da, eta asko zemerkeagoa. Gero, honekin, lanpostu sortzen die. Nafarroan, Iruñatik gora gero ikusiko dugu, asko garatu da konpostaje, auzoko konpostajea, eta herriko konpostajea. Pues kostuan gutxeo izan da, lanpostu sortu dire. Hau da, ez dut esaten dirua aurrezten dutenik, zaizkenen hori aztu behar dugu. Da, kudeaketa bat, diru bat da. Hori edo zein gauza bezala. Baina lehen, 100 kostatzen zitena, oin die 80, eta gainera 80 dire soldatak pagatzeko. Zeinen soldatak? Herriko norbaitenak. Bai? Gero, gainera, lanpostu horiek, berez, bultzatu behar dire, zentros espeziales de empleok itxeko. Jardineriako bezala, empleo berde da. Pues ja badaukigu hor. Sumider hori badaukigu. Eta gero, aizkenen, hemen sortzen dena, hemen geratzen da, eta hemen erabili dezaket. Balio bide bada. Eta hoin asko aitzen duguna ekonomia zirkularra, bertako ekonomia, hau bai benetan bertako ekonomia dela. Bai? Gure baratzatik atera dana, gure baratzara bueltatzen da. Bai? Bale, baina honekin kontuz. Ze askotan, jartzen ditugu martzak, ulertu gabe. Eta ondoko herrien ongi atea denez, nik egin dugu dut hau, elegante ateako delako. Eta askotan ez ateatzen. Ez dugulako entenditu. Bai? Eta hemen jarriko dizkizuet bi eredu oso azkar. Bat, jendek ezagutuko du, Arabako Foru Aldundiko aterpetxek, Zuhatza, Barria, hori guztik. Pues horrek jarri zuen, oin dela 4 urte, 5 urte, bi hondakinak kudeatzeko sistema bat, konpostatzeko sistema bat, eta itxua zeuken modelo austriako, baina ez zuten oso ongi entenditu. Orduen, dire 3 aterbetxe, bat irla baten gainea.
Osea, biltzeko behar dut barku bet. Horrek zeo zer esaten dit. Bai? Bueno, intzuten konsientziazio kanpaina izugarrie, gainera Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko eta Nafarroko ume asko basatzen dira hortiken da ikusten zutena, osak espezial, alde horretatik txapo, baina faio intzan biltzen zutela eta kudeatzen zutela toki bakar baten. Eta orduan egiten zituzten kilometro pilo bat, kilo gutxi garraiatzeko. Bai? Orduan, alde horretatik oso ongi, ze gainera zan enpresa bat gero berak erabiltzen zula komposta, osea, espezial, baina zeuden 200 kilo biltzeko, igual astean 400 kilometro iten. Gehi barku bat. Bai, orduan kostue, ja bakarri, enez ungo ingurumen aldea, ez, diruen ikusten du, ez? Orduan, buelta bat eman zioten, eta esan zuten, bueno, bilketak enduko diu. Eta jarriko dugu aterpetxe bakoitzen, organikoak kudeatzeko sistema. Bai? Eta gainera bat, zuatzen. Irla baten, eta irla hortan, teoriaz, uredangarria da, hori biltzen da jendea, eta orduan ja, esan gehiago, bueno, haber nola iten du. Bai? Ba izan za, erraxa, azkenen, zuk ikusi behar duzu zenba sortzen den urtean zehar, horra aterpetxetan oso zea daukete, eta egin behar duzuna da formatu, bertakoak. Zera, guk esan genuen, ez zela etorriko kanpoko norbait, ez, aterpetxeak sortuko ditu lanpostuk. Bai? Eta sortu indie. Bueno, ja, gainera, motibatu intzien aterpetxekok, eta jarri zituzten baskula pixatu zuten, abertzen bat, osea, alde horretatik espezial, beraiek intzuten ongi ulertu eta beraien norberan protokolo egin zuten mantenimendu emateko, osea, guk formatu genitxun, konpost gune bat, hola eraman behar da. Eta beraiek egin zuten, berea esautu, beraiek zekiten noiz egiten zuten potajea, noiz egiten zuten ez dakitze, eta beraiek sortu beraien protokoloa. Eta hemen adibidez, pues hor ikusten dugu, aterpetxetako nagusi bat, nagusia buzo jarrita, osea, hemen izan zen ja proiektua danena. Eta zuatzan nahi ez, urtian, uste dut direla, 18.000 estantzi direla. Estantzia da, gosarie, bazkarie, afarie, urtian. Eta zuatza dau, bakarrik, udaberretik udazkenera irekie, osea, bai? Ordan, pues bueno, hor kudeatzen. Bai? Orduan, beldurretako bat zeuketena zan, eta hemen lehen eramaten genuena problema ematen bazitun, ze hemen utziko du gure aterpetxea bezerok dauden tokire. Bueno, pues daramazkite 3 urte, eta ez da problemik izan. Vale? Gero, honekin, lehen bilketakin, etzan dana biltzen. Zergaitik etzan dana bildu? Bueno, pues ez bazan ongi separatzen, igual zitzaigun. Kasu honetan, ja ikusten duzun, non kudeatzen den, da organiko guztia eramaten da. Eta hor ikusten da, lehen zirela, 29 tona urtien, eta pasatu ziren 50 izatea. Zenba galtzen zen, zenba gaizki kuten zelan nahastu da beste zakin. Bai? Eta gero, hau da, Nafarroan martxan jarri genuen berdine, baino zentro espezial de empleo batekin. Vale? Ordan da, Josenea nola infusiok eta egiten duen enpresa hori da enpresa de inserción sozial, hor beharra zeuken alde batetik Sangotzako mankomunidadeak organikoen bilketa sartu bertzula, Josenea dela ekologikoan ekoizle bat behartzun ongarri ekologikoa, ordan ziren genuen ustartu bik, eta Josenak egin planta bat. Eta Josenak egiten du bilketa, eta gero kudeatzen du, eta ateratzen duen ongarria bere sorotan ibiltzeko. Bai? Orduan, jarriko dizuet bideoa, haber entenditzen den, eta haber haitzen den. Ez da ditzen, ez?
Desarrollar, promover y enseñar un modelo de gestión de residuos orgánicos municipales a escala local basado en la recogida separada de los residuos orgánicos y su compostaje en el entorno, que permita mejorar los resultados ambientales de los sistemas actuales y que genere oportunidades socioeconómicas para las personas que viven en el territorio donde se generan dichos residuos. El proyecto, liderado por Josenea y Universidad Pública de Navarra, ha sido llevado a cabo con la gran colaboración de entidades como Gobierno de Navarra, Consorcio de Gobernua bezalako erakundeekin eramaten da horrena, adituekin, Ramon Planarekin eta horrekin. El proyecto ha demostrado que los residuos Proiektuak erakutsi du egunero xautzen diren hondakin organikoa kalitatezko ongarri bihur daitezkeela. Barkatu baina oiertzunarekin entzuten dugu. Gauzan esplikatzeko gauza oso xume batekin nola lortu ditzazkezun soluzio bat baino gehiago. Bai? Eta ja, bukatzeko pixkoan nola gauden toki bakoitzen. Bai? Argazkie atea dut, batzuk egixio goaz, beste batzuk zainongi, eta saiatuko naiz esplikatzen zer gaitie. Bale? Bueno, Nafarroa dau konsortzio bat, eta konsortzioetan sartzen dira mankomunitate guztiek, gehi Baztango udala, eta ez da sartzen Iruña herriko mankomunitatea. Bai? Orduan daude bi entitate handi bezala. Bai, zergaitiken Iruña herriko mankomunitateak ditun sujeto pasibo edo tasa kopurue, da konsortzio guzti ditun antzekoa. Bai? Hori ulertzeko. Orduen, baita ere sartzen dire Nafarrotik kanpo dauden lau udalerri zerbitzu ematen zaie. Bueno, dire txikik eta araban daudenak. Eta sistema mota askotakoa ditugu. Bai? Daukeu lau edukintzen da oinarritutako sistema bat organikoa ez du nabiltzen, hor konpostajea bultzatu dena. Daukeu beste sistema direla lau kontenedoria, baina hor Lizarralden organikoa biltzen dela nahastuta beste hondakin mota batzukin, haundik esaten zaizkionak. Gero atesateko badau, bosgarren kontenedoria tarjetakin, giltzekin, irekiek, bai? Ezkenen mankomunio bakoitzak erabaki du zer nahi duen. Bai? Gutxi gora bera, laburtzeko, Iruñatik bera, gehien bat bilketara joan dire. Bilketara eta gainera kontenedorekin. Bai? Batzu kontenedore itxiakin eta beste batzu kontenedore irekiakin. Eta Iruñatik gora, bultzatu da konpostajia, etxeko eta auzokoa, herri askotan kasi derrigorrezkoa da, eta gero bilketa egiten da zirkuito txikikin, sortzaile berezie bakarrik, edo igual herri baten, bai? Ez dire orokortuk. Eta gero daukigu sakana ditula sistema guztik. Bai, daude udal batzuk sartu dutela kontenedoria, beste batzuk bakarrik konpostajia, eta gainera sakana dauke planta. Oain martxan jarriko da, martxoan aurrikusten da konpostaje planta bat sakanarako. Bai? Ordan, bizkoa laburtzeko, guri eskatzen dute 2023rako herritar guztik eskubidea edo aukera izatea
organikoa ongi bere isita botatzeko. Hori legez. Orduan, indikadore bat da porcentaje de despliegue o de implantación. Pues Nafarroan, 183, Nafartarren 183 aukera dauke, edozein sistema dela, bere organikoa ongi kudeatzeko. Bai? Gipuzkoan adibidez, 100 dau. Eta Bizkaian, 100 ez dago, jarriko dizuet gero. Bale? Baina ikusteko Nafarroan, gehiena daukete. Gero, etxeko eta auzoko konpostajien daude 15.000 famili. Bale? Hor, Nafarroko gobernuk edo teknikarien artean adostu dugu nola kontatzen ditugun hondakin horiek. Bai? Ze ez dugu, estimatzen dugu, bino danon artean adostutako kopuru batekin. Eta horrek eskatzen digu jarraipen bat. Jarraipen bat etxeko konpostagai hori eta auzoko konpostagai hori. Jarraipen hori ez bada egiten, ez da kontatzen. Osea, kontatzen dena da, zuk, imaginatu, 100 konpostagai banatu badituzu, ez baduzu jarraipena egiten, kontatuko dizkizut 25 bakarrik. Eta hori danon artean adostu ginen. Bale? Pues horreitik esaten dut 15.000 familia horiek eta benetan 15.000 daudela egiten. Seguramente egongo die doblek banatuk. Konpostagaiok eta auzoko konpostagaion. Baina, bidie benetan inda. Gero, beste helburutako bada, organikoan erdie ongi kudeatu behar dugula. Pues gaur egun dau, 133. 1,17 falta zaio. Hori zer gaitxiken, ez delako sartu Herribera. Herribera tuteraldea eta ez du indiken organikoan bilketa jarrita. Hori sartzen duten momentuen, Nafarroko gobernuk uste do gorakada bat emango dola. Bai? Gero, oso importantea, oindela 3 urte, sortu zen ekonomia zirkulareko ofizina, eta hortan, linea bat garatu zen, akompainamentu izenekoakin. Nafarroko gobernu diru eman zuen, mankomunia guztik, teknikarik kontratatzeko. Bai, ez zuen pagatzen soldata guztie, baina bai zatia handi bat. Mankomunia txiki, Pirineotakoak, Araiz Beteluk, horiek igual baliabide eskasa dituztenak, izan zuten koska hori martxan jartzeko. Eta gero, mankomunia guztik zeuketen, mankomunia baten 6 udalerri parte hartzen bazuen, bazekiten teknikari bat zegoela, pixkoa referente bezala, el técnico de acompañamiento ditzen zena. Horrekin lortu da, organikoan mailan, bakarrik organikoari begira jarri zan hau. Bai? Hortan, formatu ziren teknikari horiek, politikarik, eta teknikari externok ginenak. Bai? Eta formatu zen, bai komunikazioan, hor psikologo batekin ibili ginen, bai gauza teknikotan, eta bai gauza sozialetan. Bai? Ze oso importantea da gauza arlo soziala. Aztua daukigu, baina ondakina da zeozer bizie, soziala. Bai? Orduan, hori Nafarroan. Zer daukigu Erkidegoan? Erkidegoan, lurralde historiko bakoitza dauke ibilbide bat izan do, eta garapen bat. Bai? Dano daukigu plan orokor bat, baino ez dauke, nola esango nuke, eskumen efikaza. Osea, die, markatzen ditu irizpe orokor batzuk, baina gero lurralde bakoitza dauke bere plana. Eta hori bai da bete behar duguna. Eta kasu honetan, guain berritu behar da Erkidegoko plan orokorra, Bizkaikoa oindiken dau 2016koakin, eta Gipuzkoetara oin onartu berri ditute. Osea, ja martxan jarrita daukete azkenekoa. Hau zergaitik importantea da, ze azkenen planak erantzun behar dio indarrean dagoen legea di. Europako legea aldatu zen 2018. Gu eguneratu behar ga, horta. Ez Nafarrok egintzuna izan zen, horren aurretik egin bere plana. Eta oso helburu zorrotzekin. Baina, ibilizun urtebete prozesu parte hartze baten dana enkajatzeko. Bai?
Hemen planak, bakoitza dauke bere ritmoan, orduan horreitik, igual, Araba dijoa ritmo baten, Bizkaia beste ritmoa, ze bakoitza dauke bere zea. Orduan, gaur egun, Gipuzko egongo litzake helburu legalak betetzen, eta Bizkaia eta Araba ez. Bai? Araban, kuadrillaka antolatzen die, gehi dau konsortzio bat, Gorbeialdeko konsortzioa. Bai? Hori arduratzen dena basurataz. 2017an onartu zuten azkenengo bere plan, Arabako hondakinen plana, eta hori oso zorrotza da, oso helburu ditu, potenteak, gaina diru partida batzuk markatzen ditu, eta, ezketan plana bai, oso ongi du, plana jartzea, baina gu behar dugun teknikariok, da dirue. Bai, nire eskatzen didate, ez dakit zer, baina horretako kamioi bat erosi behar badot, behar ditut 200.000 euro. Ez badau plan direktor bat, kamioiak erosteko, legen jarri dezaken nahi duena, baina ez diat ematen aukeraik. Bai, orduan, Arabako planak dauke hori. Dauke plana, gehi dirue. Talde horretatik, da aurrera pausu haundi bet. Bilketa selektiboa, organikoana, ezarrita dauke, lurraldearen, ez dut esaten biztanlegoen, zera lurraldearen 40%, zergaitiken, ze Gasteiz jarrita dauke, eta Gasteizen dago 180 piko, biztanlegoan 180 pikoa bizi da. Eta biztanlego gehi izango litzake, lurralde mailen 140. Gero 1000 familia baino gehiago egiten dute etxeko konpostajea, eta daude 73 gune, auzoko konpostagune. Bai, Nafarroson daude 112. Eta, Araban gutxio izan da, asko ditue. Bizkaian daude 10 mankomunitate, eta horietan ez daude udalerri guztik sartuk. Daude udalerri batzuk aparte, independiente. Bai, horrek zer egiten du, zaildu kontrola. Lurralde historikoko edo provintziko teknikaria banaiz, zenbat eta ordenatuko hobekio, niretzako kontrolatzeko eta laguntzeko. Baldin badaude udalerrik aparte, niretzako zailago da. Bai? Gero dago enpresa publiko bat arduratzen dena kudeaketaz, eta dauketen plana da 2016an agurtuta hau. Oin daude egiten berrie, baina daukete prolongau. Bai, orduan, nire hausnarketa da 2016an bukatu zuen planakin, gauza gutxi egin ditzazkezu ez badauket estrategia markatu, egin ditzazket, baina ordenatuta jutea zaildu egiten du. Bai? Orduen, daukete kontenedore marrona edo bilketa organikoana kasi lurralde guztien, 3000 familia etxeko konpostajea egiten, eta Arabakin konparatuz auzogune gutxio. Bai? Gero ikusiko du oso kilo gutxi biltzen ditula Bizkaiak. Zergaitik biltzen ditu, daukasi lurralde guztien jarrita. Nola biltzen du gutxi? Daukelako irizpide bat, dela bakarrik landare jatorriko hondakin organikoak biltzea. Bai, martxotik aurrera, datorren 2 aste barru, jasikoa dana biltzen. Baina egin arte bakarrik zeuketen hondar vegetalak. Eta zuk biztanle bateri, herrikide bateri, erraztu behar dizkiozu gauzek. Orduan, ja hau da gauza praktikoan. Nik etxen dilista jandi baditot, eta sobratu edo bota behar baditot, txorizo baldin bauke botako ditut edo ez. Edo txorizo hasiko naizkentzen. Bai? Orduan ze egiten du jendek. Fruta zalaketa bai oso horreixa dela, baina ez duztie, txakurra baldin bauko eta espezial, baina bestela. Bai? Orduan, zenbat eta errexago jarri herritarrai, hobeki egingo du edo motibatu egingo du. Bai? Eta gero dugu Gipuzko 8 mankomunitate, hor, konsortzioa sortu zen, 2008an, eta hor, definitu intzien pixkoat eskumenak. Orduan, definizio horrek
ordenatzeko oso ongi dator, baina norberan estrategiak garatzeko zurruntasun gehiago dauke. Bai, ditu bere alde onak eta bere alde txarrak. Eta Gipuzkoan gertatu dena, da aldaketa potente bat sortu zen denbora oso gutxien. Orduan, jendeak ez zuen izan denbora hori ulertzeko edo hori bere aitziko. Orduan, pasatu zen, toki guztietan, azkenen zen kafe bat hartzea, 2011, 2012, eta ondakina zen, oain koronavirusa bezala, lehen ziren ondakinek. Hori askotan desmadratu nintzen, eta horrek gauza txarrazko, zailtasun asko ekarri ditu, sozialak batez ere, baina ekarri ditu gauza osonak. Bai? Zergaitiken, aurreneko gauza, sortu dire sistema pile, gero ikusiko dituzuek Gipuzkoan dauden sistema kopurue, bilketa sistemak, Kasi herri bakoitza beri egin du. Bai? Hau da, hainbeste hitz egin da, lortu ditugula beste irtenbide batzuk aurkitu edo garatu. Bat, sozializatu egin da. Lehena, basurak ez genuen ikusten da ez zan gure ardure. Oain, ez dakit ongi enfokatu edo ez, baina izan ardure bat. Bai? Igual enfokatu zela dana bilketan, baina ja jendeak hitz egiten zuen basurataz. Bai? Eta hori da, pasaren oin dela 2 urte, seguran inginun zea bat, eta junginen herritar guztien gana, eta ikusten zenun, herritarrek iritsi bat izan, beste izan, zea, baina danek zeuketen ja beraien iritzie, zea, ondakinetaz. Eta hori da, horrela pausu izugarrie. Eta gero, hori baitare karri do, bilketa selektiban gorakada kristona izan. Bai? Zer gaitiken? Hemen izan zen, hasten zara ja bronkatan. Sozializatu egiten da problema. Eta nahi gabe, egiten duzu. Separatzen duzu. Igualtzei sistema batera edo bestera botzeko. Nahi gabe, egiten duzu. Eta hori, ekartzen du. Eta adibide bat da, kontenedore mailatan, Nafarroan, Gipuzkoa jotzen duten herrietan edo eskualdetan, bilketa hobeagoa daukete, barneago daudenak, baino. Hala, gu joten bada, leitzera, goizutara, joera dauketela Hernani aldea edo Tolosaldea, horiek hau ikusten duten ez, bizia egiten duten ez hor, ekarri du zea. Zergatik, beraiek bai pairatu dute. Orduan, Gipuzkoan esango genuke, bere ez dago jarrita herrialde guztien. Baina hemen esan nahiko nuke ni jarri dut erdie. Ze eraginkorra beneta bakarri erdien esango nukenik. Herri batzuta mai jarrita daude kontenedoriak, baina jarri direlako, punto. Orduan, lege aldetik bai, aukera dauket herritarrek itxeko, baina ez du fundamentu handirik. Bai? Praktikan. Gero, etxoko konpostajea pilo bat jarri da. Ez dakit Europa mailan olako zeharik egongo denik. Eta konpostagunen martxan daude kasi 400. Gipuzkoan. Martxan, Gehiago daude jarrita, baina martxan kasi 400. Eta hori, Gipuzko batera dago da izugarria. Bai? Lehen komentatzen izuena, hau da, Gipuzkoan dauden sistema guztik, bilketa sistema guztik. Bai? Osa, ditugu batzuk organikoa, goiko partean, organikoa konpostajean oinarritzen dienak, eta batzuk derrigorrezkoa, beste batzuk borondezkoa, beste batzuk azoka, gero ditugu 4 kontenedoria eta oin 5. jartzen dutenak, daukeu 5 edukiontziek tarjetakin, tarjetai gabe, giltzakin, giltzai gabe, tapa txikie, tapa ezakize, egutegikin, egutegi gabe, gero atesateko modalitate guztik, eta gero ditugu ekarpengunen modalitate guztik. Bai? Orduan, hau izan du da, nire tesian kapitulo oso bat, zuen bilketa sistema, Gipuzkokok. Bai?
Bueno, pues izan zen, bueno, zailtasun batzuk sozialak, baina karri ditu ze batzuk. Bale, eta zenbat ari gara biltzen. Biltzen ari gara hegoalden, bueno, gu pentsatu, persona bakoitzak urtean 100-120 kilo organiko etxen sortzen ditula. Pues, hartzen baditugu datuk, ez inventariotan jartzen ditugun datuk. Ez, benetazko datuk, bilketak. Araban, batez beste, herritar bakoitzeko 6 kilo. Bizkaian, 5 kilo. Gipuzkoan ja horatzen da, erdie. Sortzen dugunan erdie. Eta Nafarroan erena. Bai, orduan falta zaigu indiken. Eta legea dago erdien. Zaitiken, Gipuzko zaudete ja betetzen, baina bestetan falta da pixko bat. Vale? Hauek die datuek 2018ko, orduan pentsatu nahi dut 19 hobeago direla. Eta gero gatoz, Euskal Elkargoa, iparraldea, bai? Iparralde dauke, bueno, horre daukete plan orokor bat estatala, eta bereiek egiten dituztena dire araudiak garatu, bai? Pixkoa tokian tokikoak. Orduan, bilta garbi enpresakin egiten dute zea, dana bilketa eta kudeaketa, eta ez dute organikoa jarrita. Baina ez, bueno, pues, Frantziko estatu frantsesen oso mantxo diztelako jartzen organikoan bilketa. Bultzatu dute konpostajea gehiago. Ordan bai, auzo konpostajea eta etxeko konpostajea pilo bat bultzatu dutela. Parte hartzen ari da biztanlean erdie, eta egin dutena da baliabide eta diru pilo bat jarri jendean. Informadoretan, teknikaritan, kanpainatan, bai? Esan dute, bale, guk behar dugu jendea bere etxen egitea, eta horretako da aktitude kontue. Nire jokatzeko modua aldatu behar dut. Nire etxen inorrez etorriko aberrongi egiten duten ez. Bale, pues, gastatuko dirue, sensibilizazioan, bai? Izugarrizko datua da biztanleon erdie parte hartzea, borondatez. Hida, zaudelako matraka maten. Nire duda da voluntario diren sistema hauek ez balin bada gizarte bat oso ingurumenakin, kasu honetan ingurumenakin, oso barneratu daukena, oso zaila da 150 baino gehiago lortzea. Bai, gero hasi beharko dire zorrozten. Hau da, gaizki egitea, zailago izatea, ongi egitea baino. Bai? Eta edozein estrategia, sistema, eta honekin jabukatzen dut, garatzerakoan, importantea da jendeak erabiltzea sistema hori. Igual zaitzen izatea. Nik ez dut esango zein den hobea eta zein da txarrena. Da, jendeak berea egiten du edo ez. Bai, parte hartzen du edo ez. Eta zer ulertzen du parte hartze horrekin? Herritarrek erabaki behar dute ze sistema jarri? Bueno, batzutan igual bai, eta beste batzutan igual ez. Bale, baina, herritarrak egin behar duna da berea sentitu. Bai? Osea, ez da boskatzea gauza bat bai edo gauza bat ez. Bai? Ze beti egongo dire, niri pasatu zitzien baten, konteneu gorri bat jarri behar genuela hondakin espezial bateako, gizon bat zegoen astero deika konteneu gorria jarri genion, eta urrungo asten esantzuna izan zen gorri fuerte egizela. Osea, bistarako zela demasiau txillon. Pues beti dago jendea, ordan guk egiten badugu bai ala ez, jasbirtu bat egiten da. Zergaitik, herritar batzuk berea atera dena oso ongi, oso konten egongo die, baina bestek ez dute sentituko berea dela. Bai? Ordan ulertu behar duguna da, herritarrak igualdo zer, ulertu behar du zer jarri nahi duten. Zuk esplikatzen badiozu, herritar guztiri. Beitu, hau jarriko dut, honegatik eta honegatik. Egon daiteke adoz edo kontra. Baina ulertuko do. Eta gero beti daude kaskaiok ez dutena ulertu nahi. Baina ulertzen den momentuen, ja beste modu baten ikusten dio gauza. Eta igualtzak, konpostajiakin o denalakoakin. Bale? Eta ez dakik gehi luzatu nahi zen, baina honekin ja
Bukatu dut.